Eta, benetan beda, ekimen berri bat sortu dena, inondik inora antzerki proiektu hau aurrera ateratzeko, eta Zubiren eskutik dator. Aurkeztu genuen proiektu txiki hori, aurrentzako proiektu Zubi deialdira, eta jaso genuen Zubiren bultzada, eta horri esker abiatu da guzti hau jarri ahal izan da martxan. Eta inondik inora proiektua, Zu txikian sortutako proiektu bat da. Aspaldi ezagutu nuen Shel Silverstein poetaren lana, eta aspaldi neukan horre buruan horrekin zer egiteko gogoa, ze daukan puntu askatasuna eta desobedientea, eta aldi berean unibertso oso aberatsa dauka. Eta gustatzen zait batez bere lanetik, aurrei hurbiltzeko moduan ez dituela ezitzen. Nolabait, bizi dutena jartzen duela begien aurrean, umore askoz eta humanidade horregaz, ezta? Eta orduan, hor neukan buruan, eta gero hori alde batetik abia puntua hartuta, eta bestetik ama bezala, umeekin edo semearekin daukasun harremana, ezta? Daukasun mundu hori, askatasunaren mundua, eta dana posible dan mundu hori, eta zuri tokatzen zaizu hori arautzea. Nire semearen hori ikusten duzu, barne mundu aberatsa eta dana posible den mundu hori dagoela, eta zuri tokatzen zaizu nahi duzu bere kuadrillakoa izan, eta zuri tokatzen zaizu zatea, bale, orain ondo dago barne mundu hori, baina kanpoko munduan bizi behar duzu, eta kontraesan horretatik, zure gogori guazen area, baina aldi berean ezagutu behar dute, lagundu behar diozu arauak ezagutzera, eta hor agertzen da link bat Shellen poema batetik dela Listen to the Message, hau ezin da egin, hori arriskutsua da, ez da posible inok ez du sekulan egin, eta poema bukatzen da du esaten edo zer gauza gerta daiteke, zer nahi posible da. Orduan, ustezko kontraesan hori da inondik inoraren ikuskizunaren abia puntua, ezta? Eta horretarako, gaude eszenatokian 3 antzesle, Aiora Sedano, Jon Zumelaga eta neu, eta da postarien mundua da. Eta postarien mundua da mundu bat oso arautua, eta oso ordenatua, eta momentu baten buruan postarien mundu arautu horretara, heltzen da postaren laguntzaile berria, eta berarekin beste bizitari bat kutxa batetik, eta horrek egiten du dagoen ordena apur bat hankaz gora jartzea. Sormen prozesua dauka protofase bat, dela poema horiekin egiten dan lan prebio bat, mai lan bat. Gero beste fase baten ematen zaio forma antzerki forma, eta hori da Zubira aurkezten duguna. Eta Zubik emoten digun laguntzari esker, abiatu gaitezke hurrengo fasera, eta talde lan baten eta sorkuntza kolektibo baten lan egitea, ezta? Ze ni nago honen atzean edo ni nago hau bultzatzen, baina danon artean sortutako lan bat da. Bai antzesleen artean, bai kanpo begiradan eta zuzendaritzan laguntzen ari dan jendea, bai teknikan, argietan, jantziekin, musikan, nolabait denona da ja, eta horretarako Zubik eskaintzen duen aukera ezinbestekoa izan dago eraman ahal izateko. Hona etorriko gara topaketetan, azaroak 4 izango da gure data. Orduan, espero du Azpeitiko jende guztia etortzea gu ikusten eta postari hau ikusten, ze oso polita eta oso divertigarria geratzen ari da. Guretzako ezinbestekoa dalako laguntzak jasotzea, aurrera atera izateko proiektu hauek, kulturaz kooperatibak eta kulturaz kooperatiba eta Azpeitiko udala oso eskertuta gaude,
ze horrek ematen digu aukera, osea, hemen egonalizatea egonaldian, horrela lan egitea, arduratu behar izatea sorkuntzaz, soilik, beste guztia, beste norbaitek hartzea horren ardura eta gu hemen egonalizatea gurera, eta hemen daukazu esan instalazioekin, eta guretzako beharrezko lujo bat da, nolabait.